fuerza que tenemos, si la sabemos usar, es precisamente la de toda la plantilla unida. Gracias, ¡eskerrik asko! Jasaten ari garen kaleraketa guztiak urtero eta urtero, eta ja ba, aski da, esan behar dugu argi eta garbi, eta ozen, eta enplegua ba, bermatu behar dugula, eta Siemens Energy erosi gaitu, eta etorriko da, eta kaleraketa gehiago egongo direla esan digu, eta ba, aski dela pentsatzen dugu, eta nahikoa dela. Bai, Siemens Gamesari esan nahi diogu, eta baita ere Nafarroako gobernuari. Hemen ez da, uste dugu Nafarroako gobernuak ez da ari dela bermatzen mengo lanpostu pila bat, eta dira lanpostu zuzenak, eta ez hain zuzenak, jendea oso nekatua dago. Eta ikusten da emozionalki nekatua, etortzen da lanera nekez, eta hori aldatu beharra dago.